Bueno, egunon, ni dagokit hildo politikoaren atala aurkeztea. Bueno, hildo politikoari dagokionez, itxango pixkat PowerPointa martxan jarri arte. Bai. Bueno, aurkezpenean pixkat moldatzen da txostenean jasotzen den pixkat estrukturazioa, pixkat simplifikatzea aldera, ez? Hildo politikoari dagokionez, funtsezkoa deritzegu lehenik eta behin zein abagunetan aurkitzen garen ondo finkatzea, ondo definitzea, ez? Zohardiak egiten du nolabait bizi dugun abagune historikoaren irakurketa bat, aztertzen dira faktore internazionalak, hitz egiten da globalizazio neoliberalaz, hitz egiten da zibilizazio krisiaz, estatuen krisi estrukturalaz, eta bar, ez? Hainbat aldagai sartu litezke koktelelea horretan, eta egin erabateko eta besteko azterketak, ez? Guretzago funtsezkoa da, finkatzea ongi zein den irakurketa horren ondorioa, ateratzen ditugun ondorio nagusiak. Eta gure ustez, ondorio nagusia da, herri honetan alarma gorriak ja piztuta daudela hainbat eremutan. Pixkate azterketa hau aletzen da zohardia ponentzian, ez? Eta hitz egiten da, adibidez, eremu sozioekonomikoan gure ehun produktiboak aberastasuna sortzeko gaitasuna asko galdu dela azken urteetan. Hitz egiten da kontzientzia nazionalari dagokionez atzera pausu nabarmenak ezagutu ditugula azken urteetan. Hitz egiten da euskararen erabilerak tendentzia aldaketa bat markatu duela azken aldian. Hitz egiten da, geroz eta gehiago sare mediatiko espainolaren gaitasunaz eztabaida politiko-sozialak eta markatzeko, eta nolabait marko kognitiboa geroz eta gehiago Espainian dagoela, eta bar, ez? Eta hitz egiten da baita ere, estatuak ari direla gatazkaen ondorioen konponbide integral bat oztopatzen, eta olako eskenatoki eskenatoki demokratiko bate suposatuko lukeen lorpen kolektiboaren sentimentu hori ere galarazten, ez? Uste du gainera, analisi hau gero eta herri sektore gehiago konpartitzen dutela, naiz eta ez den eguneroko eztabaida politikoan eta urgaineratzen, eta beraz, importantea ditzugu momentu honetan horako analisi batekin ateratzea. Honekin dioguna da, herri honen pulsoa motel nabari dela, ez? Eta hau, badaramagu ia bete luze nolait analisi hau mai gaineratzen. Eta beraz, bidegurutze baten aurkitzen dela Euskal Herria. Eta bidegurutze hori da, inertzia globalen menpe jarraituko dugun, globalizazio neoliberalaren, ofensiba neoliberalaren menpe jarraituko dugun, eta horrela izanik, hor adierazten diren adierazle horiek okerrera joko dute datozen urteetan, edo behingoz hasten garen bideo propio bat egiten. Esan bezala, panorama gogorra delako eta garai distopikoa bizi ditugulako, baina aldi berean, segurazki azken urteetan edo azken urte hamarkadetan nekez imaginatuko genituzkeen baldintzak ere sortzen ari direlako, ez? Eta hor kokatzen du adibidez, Europar mendebaldean garatzen ari diren prozesu independentistak, Espainiak bera bizi duen krisi estrukturala, Kataluniako prozesu independentistak datozen urteetan ekarriko duena, eta bar. Beraz, garai berezia badatoz, gertakari historikoak badatoz, momentu oso berezia bizi dugu, eta nolabait, bide propio bat, Euskal Herria bide propio bat hasteko garaia badela, ez? Beraz, abagunearen azterketa hau eginda, nola definitzen dugun fase politikoa edo ireki nahi dugun fase politikoa. Hiru helburu egozten dizkiogu fase politiko honi. Lehenbizikoa, burujabetza prozesu bat martxan jartzea. Askotan esan dugu guk ondorio bat atera dugula, eta da bestelako gizarte eredu bat eraikitzeko, bestelako lan eta bizi baldintza batzuk sortu eta eraikitzeko, burujabetza beharrezkoa dela, eta Euskal Estatu baten eraikuntza funtsezkoa izango dela horretarako. Baina, badakigu Euskal Gizarteen gehiengo bat oraindik ez dela ondorio horretara iritsi. Eta beraz, lehengo eta fase politikoaren lehen helburua da, abianen esaten zen hautabide independentista hori gorpuztea. Hau da, gizarteen gehiengo bat eramatea ondorio hori ateratzera. Euskal Errepublikaren aldeko urrats determinanteak ematea. Bigarren litzateke aurreko fase politikoa modu integral batean ixtea. Bake oso bat ekartzea herri honetara eta gatazkaren ondorioen gainditze integral bat lortzea. Eta hirugarrena, ezker abertzaleen proiektu politikoaren norabidean, Euskal Sozialismoaren eraikuntza historikoan urrats berriak ematea, baldintza, material eta kultural berriak sortzea.
Horretarako, abianen esaten zen bezala, estrategia independentista eraldatzei horrek eskatuko du prozesu soberanista bat, burujabetza oinarrian izango duen prozesu politiko bat. Eta guretzako funtsezkoa diren elementu ideologikoa dira demokrazia eta burujabetza. Burujabetza nahi dugu demokrazian sakontzeko, bestelako gizarte eredu bat eraikitzeko, eta gainera ziur gaude aukera bakarra hori dela. Eta ez bakarrik hemen, gainontzeko zonaldetan ere, burujabetza eskuratzea, norberaren lurraldearen gaineko erabakimena eskuratzea, funtsezko baldintza da bestelako gizarte ereduak eraikitzeko. Eta honekin dioguna da, ezker abertzalearen sorrerako hipotesi estrategikoa, hau da, herri eraikuntza eta eraldaketa soziala txanpon beraren bi aurpegia direla, hipotesi horrek inoizko gaurkotasun handiena duela, eta beraz, garai historikoak ere zentzu horretan gure alde badaudela. Eta beraz, Euskal Errepublikaren aldeko prozesua martxan jartzeko agertoki eta aukera berria sortzera badatozela. Zertarako, jendarte justu, demokratiko, libre eta zoriontsu bat eraikitzeko. Eta gure ustez, independentzia edo Euskal Estatu baten eraikuntza dain justu horretarako bitarteko bat. Eta hori egiteko, estrategiaren ezaugarri nagusia da, guk proposatzen dugula eredu konfederal bat. Ez esan nahi du horrek, egungo marko juridiko eta administratiboetatik abiatzen garela, komunidade autonomoa edo EAE alde batetik, Nafarroa bestetik, eta Ipar Euskal Herria bestetik. Eta bakoitzak, zati bakoitzak, egin behar duela burujabetza ariketa propio bat inongo mugari gabe. Estatus juridiko politiko gorenaren bila, estatusaren bila alegia. Zergaitik esaten dugu hau, uste dugu garaia dela apustu hau egiteko, eta horrela jokatuz gero, baldintza biderkatzen direla, etorkizuneko Euskal Herri konfederal horren ibilbidean urrats determinanteak emateko datozen urteetan. Eta hori egitearekin batera, hau da lurralde agenda garatzearekin batera Euskal Herriaren zati bakoitzean, garatuko genuke herri agenda bat, eta herri agenda horren bidez, joango ginateke sortzen, prozesuan bertan, bidean bertan, baldintzak, zati bakoitzaren konfluentzia aukerak emateko. Lurraldeen arteko harreman sozial, ekonomiko, kultural eta politiko eta instituzionalak garatzeko bestelako egun baten zain geratu gabe. Hau da bizkat estrategiaren ezaugarritzen nagusia, eta beraz sortuk ze egin behar edo hartuko ditu bere gain. Sortu, ezker abertzalearen antolakunde politiko, referentzia politiko organizatibo nagusia izaki, bere funtzio nagusia da ezker abertzalearen proiektu politikoa eraginkortasunez artikulatzea. Eta hori egiteko, bere praktika politikoan bi interbentzio lerro nagusi garatuko ditu. Batetik ekintza politikoa, eta bestetik herrigintza deitu den interbentzio lerroa. Ekintza politikoa gehiago dago lotua prozesu politiko orokorrari, epe laburrari eta plano nazional bati. Eta gutxi gora bera da, prozesu politikoa azkartu, dinamizatu eta garatu beharreko ekimen politikoa. Eta herrigintza gehiago dago lotua gure proiektu politikoari, hau da, Euskal Sozialismoaren eraikuntza historikoan baldintza material sozial berriak, baldintza material eta kultural berriak eraikitzeari, oso dago lotua plano lokalean egin beharreko lan politikoari, eta gehiago epe erdi luzeko plano bati, Beraz, askotan gertatu izan zaigu, egunerokotasunak, oiunturak ito gaituela, eta bestelako lan batzuk egiteko aukera murriztu dituela, eta planteatzen duguna da, bi interbentzio lerro definitu behar direla, eta ekintza politikoari besteko garrantzia eman behar digula baita ere herrigintza lanari. Ekintza politikoari dagokionez, lau jarduera lerro berizte ditugu, batetik, burujabetzaren aldeko herri ekimena sustatzea, erabakitze eskubideen aldekoak zein burujabetzaren aldarrikapen sektorialei dagozkienak, burujabetza ekonomikoaren aldekoak, burujabetza energetikoaren edo bestelako aldarrikapenei dagozkienak. Eta honekin dioguna da, kontziente garela eta badukagula irakasgai nahikorik esateko prozesu politiko horrek, burujabetza prozesu horrek behar duela gorputz sozial potente bat. Motorra izango dela plano sozialean garatuko den edo gorpuztuko den indar hori. Eta beraz, hor dagokigu indarra egitea datozen urteetan. Horrekin batera, sorturi ere badagokio EH Bilduri eta EH Bairi ekarpen kualitatibo bat egitea. Guretzako estrategikoak diren konfluentzia espazioa direlako. Hirugarrenik, ahalegindu beharko gara burujabetzaren eta independentziaren aldeko herri eragile eta norbanakoen aldeko harreman
konfiantza, sinergiak eraikitzen, bai maila lokalean eta baita maila nazionalean. Eta beraz, etengabeko joskintza lan horretan jardun beharko du sortuk. Eta azkenik, ere, badagokigu gatazkaren ondorion konponbideen alorra lantzea. Herrigintzari dagokionez, bi espresio bereizten ditugu. Ekintzailitza soziala deitu duguna eta ekintzailitza komunitarioa deitu duguna. Ekintzailitza soziala gehiago da, herri mugimenduak aipatzen ditugunean burura datorkigun jarduera politiko hori, ez? Piskat, botere harremana zalantzan jartzen dituen ekimen politiko bat, eta botere ekonomiko zein politikoa interpelatzen duen jarduera politiko bat, baldintzak sortze aldera eta bar eta bar. Hemen asko aztertu dira individualizazio prozesuen ondorioak, eta nola herri mugimendu ahuldu den azkenengo urteetan, eta egia da, baina horrekin batera ere uste dugu esan beharra badagoela, azkenengo urteetan ezagutu ditugula Euskal Herrian bertan, eredugarriak, inkluso Europa mailan eredugarriak izan daitezken hainbat mobilizazio ziklo edo esperientzia sozial. Gora Gasteiz izan liteke adibide bat, eta horrekin lotutako mugimendu guztia, ekarri zuena pixka Marotoren estrategia xenofoboa gelditzea, ez? Eta hori garaipen bat ere gaina konsideratu liteke. Frackingaren kontrako mugimenduak adibidez lortu du proiektu hori geldiaraztea, eta frackingaren eta eredu energetikoaren eztabaida eramatea eztabaida politikoaren erdigunera. Mugimendu feminista gaur egun aitzindaria da eta rekonozitua da guztion partetik hori horrela dela, ez? Badaude espresio sozial potenteak eta uste dugu datozen urtetan sakondu behar dugula esparru honetan, eta sorturi edo sortzaileei dagokiela espresio guzti hauetan lanean jardutea eta pixkat ekarpena egitea. Eta bestetik, aipatzen dugun beste espresioa, herrigintzaren beste espresioa da ekintzailitza komunitarioa deitu dena. Badira gutxi gora bera, herri mailan garatzen diren prozesu parte-hartzaileak, prozesu komunitarioak, eragile desberdinak inplikatzeko saiakera egiten dutenak, instituzio lokalak, tokiko eragile ekonomikoak, tokiko herri eragileak eta bar, eta pixka bilatzen dutenak bai emaitza bat, eta beraz ondorio praktiko batzuk, baina baita ere prozesuan bertan ematen den jabetze eta ideologizazio prozesuetan indarra egiten dutenak, ez? Eta arlo honetan ere uste dugu azkenengo urteetan Euskal Herrian eman direla eta ematen dabiltzala esperientzia oso importanteak, ez? Iparraldean garatu den eusko moneta soziala da aitzindaria eta referentzia bat Europa mailan, alternatiben herriaren bueltan saretu ziren eta ikusi ziren esperientzia asko eta asko pizkate eremu honetan kokatzen dira, elikadura burujabetzaren bueltan garatu dira hainbat esperientzia eredugarriak izan daitezkenak, euskalgintzaren bueltan baita ere, ez? Eta beraz, uste du gainera, datozen urteetan alor honetan lan politiko serio bat eginda, Euskal Herria bihurtu daitekeela Europa mailan esparru honetan referentziasko esperimentazio espazio bat, ez? Eta beraz, sorturi ere badagokio esperientzia hauetan buru belarri egotea, eta sortzaileak izan beharko liateke olako esperientzia komunitarioan gogoz eta indarrez jarduten dutenak. Eta bi interbentzio lehorra hauetaz gain, sortu garatuko du, aipatu denez, dinamika aktivista propio bat. Bai gatazkan ondorioen atalean, bai bestelako edozein esparrutan, komenigarri deritzogunean, pixka perfil propio bat edo diskurso propio bat azaleratzea, edo uste badugu gai zehatz baten inguruan ez dagoela behar besteko tamainako erantzunik, sortuk antolatu ditzake eta antolatuko ditu dinamika aktivistak, baita ere militantzia eredu honi, aktivismoan oinarritzen den militantzia ereduari ere horretarako aukerak eskainiz. Eta gutxi gora bera, hause ponentzia politikaren aurkezpena. Eskerrik asko.